Badakizu jaten duzunak zer nolako eragina duen zure osasunean, ingurunean eta bertako ekonomian? Produktu freskoak, bertako eta sasoiko aukeratzea erabaki txiki bat da, baina aldaketa handiak ekar ditzazke. Bertako produktuak erosketa aukera ezberdinak ditugu gure herrian Azpeitian. Azoka, denda txikiak, WhatsApp eta online aukerak. Azokak dira bertako produktuak zuzenean ekoizlearengandik erosteko aukera paregabea. Hemen badakizu zer erosten duzun, nork ekoitzi duen eta noiz. Honela, produktu fresko eta bertakoak lortzea bermatuko dugu. Denda txikiek ere badute zer eskaini. Bertako produktuen aukerak eta zaindua, gertuko arreta eta herriko bizitza mantentzeko ezinbestekoa. Erosketa egiteko moduak ere aldatu dira. WhatsApp bidezko eskaerak edo online dendak gero eta ohikoagoak dira. Etxetik mugitu gabe bertako produktua jasotzeko. Herrian ere badugu horrelako aukera, enkarguk zerbitzua hain zuzen ere. Azokan, denda txikian, kontsumo taldean edo online, aukerak badaude. Aukeratu bertakoa, aukeratu sasoikoa, aukeratu gure herriaren etorkizuna. Zein da gure baserritarren lana? Orain, sakonako negutegian aurkitzen gara. Tomateak kimatu eta lotuko ditugu. Orain, kuiatxoak bilduko ditugu. Kontuz jaso, kaja batera eraman eta azokarako prest. Artzaitxakurraren laguntzarekin, ardiak zelaira bideratzen ditugu, Izarraitzeko magalera. Azpeiti osoari begira, gu baino hobeto bizi dira hauek. Egunero ateratzen ditugu larratzera, naiz eta neguko egunik hotzenetan ez duten atera nahi. Egun horietan, belarrondua ematen zaie ukuiluan. Garaian, ardi esnea bildu eta gazta bihurtzen dugu, azokan saltzeko. Oiotegian oioei jateko eman eta gero, arrautza biltzen ditugu, azokan saltzeko. Kaixo guztioi, gaur tokiko elikagaien inguruko mito nagusiei buruz hitz egingo dugu. Batzuetan gauzak entzuten ditugu, baina egiak aldira, ikusi dezagun zer mito den eta zer dagoen horien atzean. Lehen mitoa, bertako elikagaiak beti garestiagoak dira. Ez da beti hola, askotan tokiko elikagaiek sasoik ukizetez eta bitartekari gutxi ukitzetuzte. Eta horretik bai prezio eta bai kalidade hobi ukilezkebe. Bigarren mitoa, bertako produktua beti freskagarriak dira. Gehienetan bai, kilometro gutxi dituztenez, fresko izetez, gehigarri gutxi eukitzetuzte eta gutxi manipulauta batez. Hirugarren mitoa, kanpoko produktuak hobeagoak edo modernagoak dira. Produktuak, bertakoak oso freskoak izaten dira. Askotan, zapore handia izaten dute. Baita nutrizio balioa hobetza mantentzen dute. Exotikoa izatea ez du esan nahi hobea denik. Laugarren mitoa, ez dago aukerarik urte osoan bertakoa erosteko. Sasoia errespetatzen badugu, urte osoan badaukagu zer erosteko. Batzutan nahi duzun produktua ez duzu aurkitzen, adibidez fruitu tropikalak. Baina sasoiko produktuen aukera zabala da. Orduan gure elikadura anitzagoa egiten du. Bosgarren mitoa, bertako produktuak ez dira jasangarriak. Kontrakoa gertatzen da, kilometro gutxiago egiten dira, ontzi gutxiago erabiltzen dira eta ingurumerentzat hobeak dira.
ekoizle txikiak ez dira fidagarriak. Askotan ekoizle txikiek arreta handiago jartzen dute kalitatean eta ekoizpen moduan. Zazpigarren mitoa, bertakoa erostea ez da garrantzitsua. Bertakoa erostea toiko ekonomia indartzen du. Landa ingurunak bizi mantentzen ditu eta komunitatea sendotzen du. Ekoizlari zuzenan edota salmenta sistemen bidez erostea garrantzia handitzen du. Ondorio moduan esan dezakegu, bertakoa eta sasoikoa erostea ez dela erosketa bat soilik. Osasunaren, ingurunaren eta tokiko ekonomiaren aldeko aukera kontzientea dela. Eskerrik asko ikusteagatik!